Atzaldeon, eta ongitorri apirileko ohiko plenora. Ia, Kontxi, lehenengo puntotik. Lehenengo puntua da martxoaren 18ko eta 21ko akten onarpena. Konforme zaite? Aho batez, onartuta geratzen dira. Bigarrena, alkatearen jakinarazpenak. Hor dauku kausa bat aipatzeko. Hemen plenoan erabaki gendun beste ikastetxe batzuekin batera, Miguel Atunarako ordezkaria, udal ordezkari sendatzea. Eta erantzun digute esanez, beste mota bateko eskola dala, langile heziketa ikastetxe integratu badala, eta hor ez dala egoten udalaren ordezkaririk. Orduan, jakitun izateko besterik gabe. Hirugarrena, etxeko laguntza zerbitzua eskaintzeko kontratua aldatu eta beste urte batez luzatzeko proposamena. Proposamena da kontratua aldatzea eta aurrikustea gastatu ahal izango dan kopurua igoko litzekela 1.122.922 eta 9,76 eurotik 1.126.883,85 eurotara. Kontratua urtebetez luzatuko litzateke 2024ko irailaren batetik 2025ko abuztuaren 31-ra, presioak orduko mantendu ingo lirateke, bere momentuan adjudikazio intzan bezala, 27,9 eta 34,9 eurotan, lan eguna dan, edo jai eguna dan, eta berme gehigarri bat jarri beharko luke eulenek, eta dokumentu bat sinatuko litzateke kontratuaren aldaketa formalizatuz. Hori esan da, onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. Laugarrena, hiri antolamenduko plan orokorreko ordenantzaren bizigarritasunari dagokion ataletan aldaketaren onarpena. Aldaketa da, ekainaren 28ko 80/2022 dekretuari egokitzeko. Noain, hasierako onarpena emango gionduke, erakusgai ongo litzeke beste ordenantza batzuk bezala 30 egunez, eta ez balin badago beste erreklamaziorik, betirako onartuta ulertu eta publikatu ingo genduke. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. Bosgarrena, klima eta energia planaren onarpena, diagnosia eta ekintza planak. Proposamena da plana onartzea, hurrengo 2030 hartu uste dela. Horraino. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. Barkau, gure iritzia eman nahi genuen labur-labur, ez iritzia planari buruz, porque ikusten da plana nahiko landua dagola, eta bere lana izan dabela, bertan aurre ikusten diran hainbat ekintza asko dira, eta oso plan aurrera eraman beharrekoa noski, legeak horrela behartzen gaituelako, eta aldaketa klima aldaketari aurre egiteko. Orduan, gure ustez eskatzen duguna da presa zeltzeko gai honi, porque ikusten dugu atzeratuta gabiltzala, eta epeak berbaitzen gabiz 2030-era, eta orduan ekintza pile bat, eta ni uste dut lehentasunezko gai bat izan behar dela. Otu barik, uste dut ez dela ganera lehenengo aldiz amaizan jartzen dela, oin dator azkenean plan baten prozesu guztien ondoren planaren onarpena,
baina aspalditxo gabitz honetan lanean hasitza, jakinda presasko kontua dela, 2030ko horizonte hori hor dago, baina aurretik pausoak emon beharra eta emoten joan beharra daukagu dudabarik ez. Uste dut esan duzun moduan, eta lan bileran azaldu zen moduan, eta konpartidu uste dela oso plan txukuna daukagu, eta horretarako pausoak emoten joan beharra. Eta badakizun moduan, diru laguntza batzuk eta eskatu eta bideratu dira aurreko hilabetetan, eta de hecho ontxe jaso berri daukagu adibidez erantzuna, eta horretako batzuk behintzat, ja erantzun positiboak dauzkagu, horrek emongo eskuia baldintza batzuk, behintzat instalazio batzuk eta garatzen juteko. Ez da lan lerro bakarra, energia planak sekulako lan lerro pila jartzen dozku, eta esan duzko etxeko lan pila dauzkagu itxeko, baina uste badala aurreti datorren lan horri jarraipen emoteko oso oinarri hon bat. Seigarrena, 2024ko lehenengo hiruhilekoari dagokion aurrekontuaren ejekuzioa. Aurrekontu nola dijon kontu ematen dizue kontu hartzaileak eta besterik gabe zuek jakitun izateko. Berankortasunari eta ordaintzeko bataz besteko epeari buruzko informazioa. 2024ko lehenengo hiruhilekoari dagokiona, udala euskaltegia eta Mispirualdekoa, eta guztietan errespetatzen da legeak esatzen duen gehiengo epearen azpitik gabitz ordainketak eke. Bergarako 8. Bergarako udala Mispirualde Zaharren egoitza eta euskaltegiaren 2023ko aurrekontuen likidazioak onartu emandako dekretuen berri ematea. 3 dekretu desberdinetan onartu zituen alkateak likidazioak, eta ez dakit, zeozer aipatzearren, udaleko aurrekontuan gastu orokorretarako diruzaintzako gerakina, aurten erabili ahal izango litzekena, ondo egirutu eskeo, 1.511.474,8. Mispirualden, 204.885,0 euro, eta euskaltegian, 82.215,13 euro. Eta besterik gabe jakitun izateko. Bederatzigarrena, 2024ko bigarren kreditu aldaketaren onarpena. Kreditu aldaketa da apoiazteko gastu eta diru izendapenetik kentzen dira 1.000 euro, gehitzen direnak kultur lokaletarako. Horrela, kultur lokalen partida gehatzen da 850.000 eurokin. Proposamena da onartzea kreditu aldaketa hori, eta kontu hartzailetzari horren berri ematea berehala kontabilizatzeko. Ez daukagu boletinera eta bialdu beharrik. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 9 aldeko botokin eta 5 abstentziokin. Boto azalpenik edo. Bai, honen inguruan, pixkat harridura sartu dugu ez, APOari bideratutako 150.000 eurotatik 100.000 euro kentzea, eta hori kultur lokalak ulertzen dugu Arrizuriaga izan dikiela, pentsatzen dugu, ez dauka gorren berriri, baina, ez? Orduan, nolabait ere, guk aurtengo aurrekontutan, ibili ginean eztabaidatzen, ero planteamentuak egiten, komentatzen ginean mugikortasun plan baten beharra zegoela, ezta? Eta erantzuna izen zen baietz, ingo zala, mugikortasun plan hori, gaur egun PEMUS ero esaten dienak, ezta? Eta nolabait jungo zala lotuta APOarekin. Orduan, ikusten duguna da partida hori gutxitzen dela, eren batera gutxitzen dela,
Eta orduan, gure galdera izango litzakeen, kontemplatzen dan, mugikortasun plana hor txertatzea, zeren gure ustez mugikortasun plana aurrez egitea, APOaren prozesuaren aurretik, uste dugu beharrezkoa dela aurrez mugikortasun plan bat egitea. Orduan, galdera izango zen, 50.000 eurokin zertara bideratzeko asmoa duzuen, edo... Bueno, uste dut, esan duzu zeuk esola honen berri, eta esango nuke azkenengo lanbidean eta honen berri emon da hola. Antolakuntzako lanbidean kreditu aldaketari dago gizona. Esaten duzu moduan, eta uste da saldu zala Arresuriagako proiektuan emondako obrako zailtasun batzu diela eta igoera bat badaola, eta beste bat klimatizazio sistemai dago gizonean proiektuan ondare babesarekin segurazko kompatibilia esan energia berriztagarrien implantazio bat ondoren implantatzeko aukera sortu dela, eta hori dela honetan kostegarri bat sortzen dabena. Egisa da eta aitortuta segurazko urrengo fasean gutxitze bat edo kostien gutxitze bat bekarriko lukiena. Edo zen modutan, batetik da hori, teknikoki zehatik dan biharrezkoa kulturlokaletako partida hori hastia, eta hori azaldu zen, teknikoki ze zailtasun egon dien eta ze bihar sortu dien, eta horregatik justifikatzia. Eta bestia da, ze instrumentu finanziari erabilian eta kreditu aldaketa hori zela bideratu dan. Aitzatzen duzu moduan, apoko partida horretatik 1.000 euro kendu eta bestera bideratzen die, kulturlokalen inbertsioak bideratu alizateko, baina ez da inondik inora aploaren lanketako planteamentu aldatzen. Aitzatu duzu, biharrezko uste duzuela, mugikortasun planaren lanketa bat apuaren aurretik. Ez da biharrezkoa dela, eske legalki derrigorrezkoa da. Eta hori lehen aitzatu ginuan, eta hori kontenplauta dago. Apuaren lanketa, urtez urteko aurrekontu plurianual bat lotuta jungo zala hasieratik esan ginuan, eta goera berri honek, kulturlokaletako inbertsioetan diru partida handitzeko bihar horrek ekarri dau berplanteamentu baten biharra. Eta hor, apuarena urtengoan 50.000 eurora jetxi, 150.000-tik, baina urrengo urtetako aurrekontu eguen plurianualaren lanketan, hori kontuan euki eta lizitazioetarako da biharrezko oinarrixarekin. Hori da, lantzen gabitzena, lehen behitzatu ginuan plurianualaren lanketak baldintzatzen dituela batetik Martoko, Barrenkale, Plaza eta apuaren lanketa, hori bagabitzen zen kontu hartza haietzen, eta zifrak lehen bailen eukitzea espero dugu, ondoren plurianual horren erabaki xaplen ondara ekarri, eta proiektu horren lizitazioak martxan jartzeko bidea emonalizateko. Baina esan dako moduan, ez dago aldatzen plan generalaren lanketarako indako planteamentua eta dudabarik, mugikortasunan ikuspegi hori plan generalaren lanketan jasobiako da. Ez dugu konpartitzen, murrizketa horrek ez daukala afekzioik, porque, pentsatzen dut, 150.000 euro horrek aurre ikusi zenutenean, aurrekontutan apoarentzat, izango zen lanketa bat egitea. Pentsatzen dut, 50.000 horrekin, ingo dana da, lanketa hori atzeratu, edo aurten dagokizonari bentzet, lanketa hori murritzagoa izatea. Orduan, guk zela mugikortasun plana nola aurre ikusten dugun beharrezkoa dela, noski, eta apoare bai, pentsatzen dugu horrek ezin lekiela atzerapenik izan. Duda barik, baina uste dut, eta igual ez da lekua baina espliko beharko inukela, aurrekontu plurianual batek zela funtzionatzen da ben. Eta aurrekontu plurianual baten, aurten jasotako 50.000 horrek, aurrekontu plurianual horren lanketarekin, ahalbidetuko eskue plan general osuaren lanketa, naiz eta 3-4 urtera luzatuko dan, ze plan general baten garapenak alas eskatzen dau, aurten lizitau alizatia, naiz eta aurten 50.000 euro horrek bakarrik euki. Eta horregatik, ez da inondik inora baldintzatzen esaten zinuan moduan, lanketaren dinamika, abiadura edo itxeko modua. Plurianuala lantzen dugunean, bitxartian, paraleloki gabitzela lantzen, eta badakizue teknikoki badabitzela lantzen, plan general horren garapenerako oinarrixak, oinarri horre dauzkagunean eta plurianuala landuta dagonean, danaren lizitazioa eta izango dugu, naiz eta aurten 50.000 euro bakarrik kontemplau. Beraz, esan dako moduan, ez da inondik inora baldintzatzen aurretik indako planteamentua. Eta dudabarik, kasu hontan, eta azalpen teknikoa lehen esan dako moduan, emondadare, 1.000 euro horren biharra kulturlokalen inbertsioetarako sortzen dienean,
lehen esan duten moduan, soluzio finanzieroa topo beharra dago, eta kasu honetan beste soluzio bat badauka, planteamendu plurianualarekin eta erabaki izan bide horretatik, 100.000 euro horrek bideratzea momentu honetan dagoen bihar horretara, baldintzatuarik plan generalen lanketa. Espero bakarrik hola izatea, eta ez ekartzea suposatzea honek atzerapen berririk ero atzerapenik. Azkena eskara eta galderak. Bukatutzat emongo ginuke apirileko plenua, mila esker da noi.